Enplegu eskaintzen bilaketa lan bila nabil atalean egiten da. Atal horretan, klik eginez menu bat agertzen zaigu, eta bertan bilaketa iragazki desberdinak hauta ditzakegu. Sektorearen, geografia eremuaren, testu librearen edo referentziaren arabera, baita eskaintzaren kodearen arabera ere baldin badakigu. Bilaketa bat egingo dugu. Hautatu sektorea eta klik egin bilatu botoian. Baldintzak betetzen dituzten eskaintzen zerrenda bat agertzen zaigu. Zerrendaren hasieran lanbideren berezko eskaintzak agertzen dira enplegu zerbitzuaren ikonoarekin. Enplegu eskaintzen zerrenda goiko eskuineko aldean agertzen diren irizpideen arabera ordena dezakegu, adibidez, udalerriaren arabera. Eskainetako lanpostuari buruzko informazio gehiago eskuratu nahi badugu, eskaran bertan klik eginez informazio osoa biltzen duen xehetasun fitxa ikusiko dugu. Fitxa horretan eskatzen diren eskakizunak eta gehitutako hautagaien kopurua zehazten dira. Eskaintzan izena emateko beko botoian klik egin behar da eta hurrengo pantailan nan zenbakiarekin eta lanbidek emandako gakoarekin identifikatu. Lanbidek zure datuak aztertuko ditu, eta eskatzen diren eskakizunak betetzen badituzu, zure kurrikuluna enpresara bidaliko da. Nire lanbideneten web orriko nire kandidatu den egoera izenburuko idazatian eskaintzaren jarraipena egin ahal izango duzu. Gaiari buruzko tutoretza bideo bat ere baduzu. Lanbideneten beste motatako eskaintzak ere aurkituko dituzu. Hala nola, prentzakoak, europakoak eta enplegu publikokoak. Eskaintza horietan ez duzu izena eman beharrik, ez direlako lanbideko eskaintzak. Aldiz, idatzi egin behar duzu edo eskaintzan harremanetarako ematen den helbidera kurrikuluna bidali.